Kaixo, bideo honetan ikusiko dugu nola sartu Bilbao Musika Eskolako extraneten gure notak ikusteko. Bi aukera daukagu. Navegadorean ikasleak.bilbaomusika.eu helbidera joaten, eta orrialde hau zabaltzen da, edo ez badugu helbidea gogoratzen, Bilbao Musika Eskolako web orrian hasieran sartuz, hemen ezkerrean agertzen zaizkigu hurrengo kontzertuen kartelak, eta azpian botoi gorri bat dago extranetera sartzeko. Klik eginez, ikusiko duzue orrialde berdina zabaltzen dela. Ziurrenik mezu elektroniko bat jasoko zenuten zuen erabiltzaile eta pasahitzarekin. Kasu gehienetan, izenaren lehenengo letra izango da, gero abizena, eta pasahitza gurenan zenbakia letrarekin. Berez zabaltzen zaigun orrialdea ordutegiarena da. Hemen ezkerrean ikusten duzuen menuan, ikaslearen ordutegia lehenengo aukera da, hori da zabaltzen zaiguna. Notak ikusteko hurrengoan sartu behar gara, txostenak. Eta hemen, boletin hitzaren gainean jartzen badugu arratoia, ikusiko duzue klik egin dezakegula. Gero, imprimir. Eta hemen, menu honetan ez dugu ezer aukeratu behar. Klik egiten baduzue ikusiko duzue ez dagoela beste aukerarik. Orduan, boletina uzten dugu eta selekzionar formato. Zuzenean deskargatuko zaigu PDF-en gure boletina. Hemen izango dituzue notak, hemen azken aurreko zutabean faltak, eta azkenengoan irakasleak jarri dituen oharrak. Notak letra batzuk dira, eta orduan hemen azpian azaltzen da zer esan nahi duten. A bikain, B oso ondo, C ondo, D ala-ola, edo E ez du aurrera egin. Eta honekin badakizue nola sartu notak ikustera. Hurrengora arte.